zoriontsua, abenduak 24. Gogota indarrez eraikitako ametsak oraindik betinko dira. Espekulatzaile negozio ustelez, gu ere uste du nahian. Desalojo aginduz kanporatu arren, segiko dugu geurean. 2018 denok batera, autogestioz aurrera. Pentsamendu askean, modu librean, egin dezagun aurrera. Otsaiak 18 berriz ere barruan, astra geure eginez. Putre ugari dabil egan ingurotan, gu botan aita